Muy buenas noches. Qué rápido pasa el tiempo. Parece ayer cuando le estábamos dando la bienvenida a este Festival de Cine de San Sebastián y hoy toca decir adiós, hoy toca despedirlo. Fue Paco Raval, en Pajarico, el que dijo qué bien se está cuando se está bien y qué bien hemos estado estos últimos 8 días metidos en una sala de cine, disfrutando de las películas y disfrutando de todas esas historias. Pero hoy toca entregar los premios, hoy toca entregar esta Concha de Oro, que se llevará la mejor película de esta edición número 70. Atrás quedan imágenes ya para la historia de este festival. Este festival cumple 70 años de historia. El cine es y ha sido mi pasión desde niña. Por días como hoy, momentos como este, esto es por lo que quiero hacer cine. El cine tiene la capacidad de cambiarte la vida. Creo que todos al final estamos buscando un lugar donde estar a salvo. Bizi gaitezke era justuago batetan, sostengarriago batetan. Historias que reflejan nuestras limitaciones. Hoy enseño el alma. I want to invite the audience to be part of the story. The festival and Tabacalera are strongly committed to the new talents. And I just want to thank you for just taking a risk. An award like this, it really is an encouragement to make more films. Et merci au Festival de Saint-Sébastien. On se sent à la maison ici. Zuekin guztiokin, Bárbara Goenaga eta Gorka Ochoa. Con ustedes, Bárbara Goenaga y Gorka Ochoa. Gabon, buenas noches. Ongi etorri, Donostia Zinemaldiaren 70. edizioaren amaiera galara. Hementxe hasi ginen duela 9 egun, zorionak zuri abesten 70 urte betetzen zituen zinemaldiari. Eta gaur Bernard Herrmann deika bukatzen dugu. Ea ba, bai, hor dago bai. Palmares baten irakurketa beti baita suspensezko film baten antzeko zerbait. Sari asko banatu behar ditugu gaur gauean, gorka besteak beste garrantzitsuena. Sail ofizialeko film onenaren urrezko maskorra. Sariek filmak ikustarazteko balio dute, estreinaldiak errazteko, ikusleen jakimina pizteko, egilei ospea emateko. Ez naiz harritzen oran horietako asko urduri egotea, bai. Itxerak eta guztietako beste klasiko batez, kirioak dantzan izatea eta kritikaren kinielek sortutako ikusmina, beti ere ez datozenak bat, ikusleen iritziekin, zinemaldiko beste klasiko bat. Klasikoz klasiko. Aurten ere aretoak bete dituzten ikusentzulei, aurten behingoz musikorik gabe eta edukiera gainikorik gabe, eta batez ere zoriontasun handiarekin. Mila eske beti hor egoteagatik, gaur gauean kursalera etorri zareten hoi eta zuzenean Televisión Espainolako ladosetik jarraitzen gaituzuen hoi. Bikaina emango diogu Donostia Zinemaldiaren edizioni duela 70 urtez geroztik, artxiboak gordetzen dituen irude eta une ahaztezinen historia luzearen parte izango denari.
Zinemaldiaren itxiera ekitaldia ez da bakarrik sari ofizialetik bizi. Donostia zinemaldiaren atal garrantzitsuenetako bat ari da bihurtzen zinema askoretako film laburrik onenaren Next saria, talentu berrien azitegi gisa. Andre Ditella zinemagilea buru duen epaimahaiak erabaki du aipamen berezi bat ematea Anabaseri, Benjamin Gubetena. Eta Next saria film onenari Montaña Azul, Blue Mountain filmarentza da Sofia Salinas eta Juan David Borgesena. Pozik gaude, aurten ere erakunde eta enpresa ugarik bat egin dutelako zinemaldiak sortzen duen energia kolektiboarekin. Beren sari propioak ematen bai dituzte. Horren adibide dira, geratzen ari diren proiektuetarako koprodukzio foroaren saria eta Europan eta Latinoamerikan ekoizpena sustatzeko WIP sariak. El premio de la industria WIP Europa, concedido por Best Digital Beating Pictures, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Vídeo, Nephilim Producciones y No Problem Sonido, consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y español y su distribución en España. El Castillo, premio Egeda Platino Industria al mejor WIP Latam otorgado por Egeda y dotado con 30.000 euros para el productor mayoritario de la película ganadora. El Castillo, premio de la industria WIP Latam concedido por las empresas Best Digital, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Vídeo, Nephilim Producciones, No Problem Sonido y Sherlock Films, y consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y su distribución en España. Giza eskubidei balioa emanez, pobrezia eta bidegabekeria salatzen laguntzen duen film latinoamerikar oro, Espainiako lankidetzaren sarirako hautagaia da. Eta aurtengo film irabazlea iragartzeko, etor dadila eszenatokira Santiago Herrera Amigo, AECIDen ordezkari gisa. Gabon, saria Ruidorentza da Carla Moreno eta Natalia Beristainena barkatu. Saria jasotzeko gurekin dira Carla Moreno eta Maria José Córdoba. Esta película film honek azpimarratu egiten du emakumeen duintasuna, inolako babesik gabe zelatu egiten dutenak, sufritzen duten indarkeria eta egia bilatzen dutena milaka emakume desagertuen izenak gogorazteko Mexikon. Buenas noches. Gabon, eskerrik asko. Ez bakarri gure izenean ekoizle gisa, baizik eta baita ere gure ekoizlekide Rodrigo González eta gure Fede Taberbara gureko ekoizlei eta gure zuzendariari Natalia Beristain, eskerrik asko Donostia Zinemaldiari eta baita ere nazioarteko garapen agentziari. Hitz labur batzu gure zuzendariaren izenean, espero dut ez dikutela moztuko. Kaixo denoi Mexikotik eta nire bihotzaren bihotzetik, mila esker Donostia Zinemaldiari, bereziki Horizontes Latinosi, ateak ireki dizkigulako gure zaratari badakigu zinema ospatzen dela hemen eta arro haude hemen egotea, zatsegin handia izan da hemen egotea eta opari handia da guretzat ikusleek gure estreinaldian eman zizkiguten txaloak. Gaur badakigu gure aspirazioak motz gelditu zirela, beraz eskerrik asko aitortza honengatik pozez betetzen gaitu eta partekatzen dut talde osoarekin filma posible egin dutenekin, baina batez ere
bilaketa taldeekin erakusten bai digute, duintasun amorrua eta gezurraren aurrean besarka da. Mila esker itxasargia izateagatik hain gara ilunetan, gure eguneroko lanetik, zuekin gaude, eta ez gara inoiz nekatuko esateaz ez daude bakarrik. Wanted to come to San Sebastian, I'm going to go out and ride my bike. And they says, no, you don't, no. There's so many people everywhere. And I was like, okay. So I woke up at 8:30 this morning. Nobody. Duela 16 urte, Televisión Espainolak beste begirada otra mirada saria sortu zuen emakumeen ikuspuntua erakutsiko zuten filmei balio emateko asmoz. Ordutik hona gauzak asko aldatu dira, egia da, baina ez sari hau beharrezkoa izateari usteko haina. Orain, emakumeek egindako zinemak aretoak betetzen ditu eta jaialdi nagusietako sariak hau barne. Beste begirada sari bat izateaz gain ospakizuna ere bada. Epaimaiaren erabakia ezagutarazteko, etor daitezela mesedez, Maite López Pisonero epaimaiburua, Alauda Ruiz de Azua eta Salima Girari. Gabon, buenas noches. Gabon epaimai honek erabaki du aipamen berezi bat ematea. Gabon eta aipamen berezia Korsasena da, emperatriz rebelde, Sisiren imaginarioari argia emateko eta ikuspegi berri bat emanez. Eta saria RTV, saria otra mirada, el sostre grok entzat da, Isabel Coixetena. Eskerrik asko. Es fantástico poder venir a Zoragarria da Donostia egotea, lehiaketetik kanpo eta sari bat jasotzea, denak horrela izan beharko luke bizitzan beti. Eskerrik asko benetan, Donostiari, gonbidatu gaituelako, baita ere ikusleen erantzunagatik, nik bai sinisten dizut, nik arrizkoa naiz, baina ere malkoak eragin zizkidan. Ni proiektu honetan transmisio uala besterik ez naiz izan, 7 emakume zoragarriekin eta hau beraientza da, eskerrik asko. Aurten ere, Euskal Zinemaren Irizar sariaren epaimaiak mundu estrenaldia zinemaldiko sailen batean izan duten Euskal film guztien artean, saria zeinek merezi duen erabaki du. Eta sari hau entregatzeko, gurekin dago, Ander Izagirre. Gabon denoi, buenas noches, good night. El jurado compuesto por Nerea Kortabitarte... Epaimaian Nerea Kortabitarte, Txema Muñoz eta nik neuk erabaki dugu Irizar saria ematea eta aipamen berezi bat ere bai. Aipamen berezia... Emakume grinatxu batzuen munduak originaltasunez erakusten dizkigulako, tonu, arin, ironiko eta maitekorrez, a los libros y a las mujeres canto pelikularentzat Maria Elorzarena. Zorionak. Congratulazioni. Eta Irizar saria Euskal Film honenarentzat planteatzen dituelako dilema eta gatazka indartsuak batzuk hor deseroso daudenak eta tentsioa duen historio baten barruan, historia sendoa Suromir filmarentzat da Mikel Gurrearentzat. Zorionak. Gabon Donostia, gabon guztioi, oso hunkigarria da hemen egotea, oso hunkigarria izan zen
duela egun batzuk bizi izan genuena, aretoan, gu guztiok ez dugu sekula ahaztuko, gure bizitzako momenturik berezienetarikoa izan da. Los directores y los productores en este caso... Zuzendariak eta ekoizleak kasu honetan iotzen gara olako saria jasotzera, baina denok dakizuen bezala filmak pertsona askok egiten dituzte. Eta pertsona horiek batzuk beren eskuekin lan egiten dute, filma egin dute eta beste askok lagundu egiten digutenak familia eta dizkiak direlako denontzat, eskerrik asko benetan, zuena da ere bai. And I'll be back. Europako film onenaren publikoaren saria entregatzeko, gurekin da Eduard Fernández. El premio del público a la mejor película. Sari honena Europar film onerarentzat Asbestasentzat da Rodrigo Sorogoyenen filma, Adolfo Blanco ekoitzea. Producida por Adolfo Blanco. Bueno, Adolfo Blanco, que ekoitzea ez banatua, eta gaina eskerrik asko ekoizlei Arkadia Caballori Kronosi utzi digutelako lan egiten Espainiar film onena, urteko onena, gaina Donostiako ikuslek 875 eman diote bataz beste. Eta hori esan da, eskerrak eman zinemaldiari, Donostiako ikusleei, publikoari, Jose Luis Rebordinos bere taldeari, egundokoa dira, kristona dira, eta Rodrigori utziko diot hitz egiten, berak egin baitu filma. Bueno, eskerrik asko. Nik egin dut filma, baina segurenez orain parrekarri gelituko naiz hemen egotea eta hau ikustea benetan sinestezina da. Egia esan sekula ez zaude prest honetarako, eskerrik asko Donostia zinemaldiari, Perlak hautatzeagatik, zinemagile oso garrantzitsuekin egon gara, Biels Hanselov, Iñarritu, Bardem Darrak, benetan amets bat izan da niretzat. Zuei filma erakustea atal honetan, eta egun hauek hemen bizitzea. Orain, egia esan, ikaragarria da, zenbat jende dagoen hemen, zenbat jende ikusi dugun zinema maite dutenak. Benetan sinestezina da, publikoaren saria partekatzen dugu film zoragarri batekin, argentinar batekin, ez dakit non dago Txino Darin, berak egindako filma bai zorionak zuri ere bai, Txino, eta ikuslek sari hau eman digute, eta bueno, eskerrik asko publikoari. Hemen geundenean, ea publikonek ere jarraitzen duen zinemara joaten, lortu behar dugu jendea zinemara joatea, Donostia zinemaldiaren ondoren jarraitu behar dugu, urrian, azaroan, eta kontrakorrenteren banatzailea seguru ados dagoela horrekin, beraz, ea lortzen dugun zuen babesarekin, zuen bultzadarekin, eskerrik asko sari honengatik, eta gora zinema, eta gora Espainiako zinema, eskerrik asko. Eta orain, ikusleen saria film onenarentzat. Gurekin da, Maria Pedraza. Gabon, ikusleen saria film onenarentzat, Argentina 1985 filmarentzat da, Santiago Mitrerenak zuzendua.
Bueno, aurrekoa era ez da ekoizlea banatzailea da. Eskerrik asko ekoizleei Axelek ere bai, esan zidaleko ikusi zazu film hau txinok ekoitzi du beste bazkidekin, eta egia esan film zoragarria da. Eta ostiral hontan estreinatuko da, eta eskerrak eman Amazon Studiosi, gure eskutzi dulako, eta horren film onak bazur esku ustea erantzukizun handia da, horretaz konturatzen gara. Eta publiko animatu nahi dut ostiraletik aurrera, Argentina 1985 ikus dezan, txinori emango diotitza, ze berak egin du filma. Filma egin dugun guztion izenean, Argentina 1985, eskerrak eman nahi diot epaimahaiari, zoragarria eta anonimoa, publikoa Donostiako zinemaldian. Bereziki ederra eta poetikoa da, demokraziari buruz hitz egiten duen film batek irabaztea bozketa popular batean, ikusleen artean benetan ederra da eta bultzada bat ematen digu, harrotasunez betetzen gaitu. Une honetan diskurtso batzuk balore demokratikoak errespetatzen ez dituztenean, horren beste kostatu zaizkigunak eskuratzea. Beraz, horregatik, eskerrak eman nahi ditugu, sari honek harrotasunez betetzen gaitu, talde osoari, eta gainera aukera ematen digu, nolabait begirada bat amplifikatzeko, zabaltzeko oso garrantzitsuak baitira une komplexu honetan. Eskerrik asko. Zabaltegi Tabakalera da lehiazko sailik irekiena zinemaldian. Izan ere, eremu ireki deitu izan zaio historikoki. Ez dago araurik, ez da estilo edo denbora mugarik ere. Eta saria emateko gurekin dugu Albertina Karri, epaimahaiburua. Bueno, el equipo conformado por el epaimahaiak, sari hau emateko epaimahaiak, Zabaltegi Tabakalera saria emateko hain zuzen. Ea ondo esaten dudan abizena, Carlos Txetxi, uste dut ondo esan dudala, eta Manu Calvo, eta ni neu. Taldeko beste kidea, erabaki bat hartu dugu. Benetan unkitu gaituen film bat saritzeko, hasieratik unkitu gintuen. Pixka bat kikilduta sentitzen naiz, orain Argentinar film bat eman diote, eta ni herrialde horretatik nator. Eta zerbait oso garrantzitsua esan du Txino Darinek, lehen da bizi, lehenik eta ben demokrazia, eta nik hori azpimarratu nahi dut. Gero pasatuko naiz sarira. Beraz, talde bikain horrek, ni parte izan naiz, Rebordinosi esker, hemendikan ere eskertzen diot gonbidapenagatik, erabaki bat hartu dugu, eta hauxe da. Narrazioarekiko duen zuhurtasun eta konpromisoagatik dimentsioan hitzetan, izan ere bidaia guztiz gizatiar baten bidez, esperientzia ikaragarri batera garamatza. Lurraldea bizitzeko leku posible bihurtuz. Ideietatik eta irudien ahalmenetik abiatuta, elementu guztiek beren ondorioa aurkitzen dute. Eta beren planoetan zinematografia muina azaleratzen
deitzen da. Saria ematen diogu Zabaltegi Tabakalera saria Gotland filmari, Ilnur Elmasonen filmari. Ilnur Elmasonek jasoko du saria. Eskerrik asko nire taldearen izenean. Eskerrik asko ohore handi honengatik. Benetan sinestezina izan da Donostian izatea. Eta zorionak eman nahi dizkiot zinemaldiari bere 70. urtemugagatik ohore handia da eta Gabon. Horizonte sariaren helburua izenak dioen bezala, Latinoamerikan osorik edo zati batean ekoitzetako film luzen ezagutza bultzatzea da. Jatorri Latinoamerikarriko zuzendariek egindako filmak edo Latinoamerikatik kanpo bizi diren gizatalde latinoak esparrutzat edo gaitzat dauzkaten filmak. Horizonte sariaren berri emateko gaur gauean epaimahaiburua izango dugu gurekin, Giovanni Pompili. Arratzalde on Donosti. Espero haberlo dicho bien. Ondo esango nuela, espero dut. Itxurazko gaiaz arago joaten ausartzen den begirada ausart eta erabat komplexua izanagatik, film honek gizakiaren kontraesan emozionalak aztertzea lortzen du. Historio intimo honetan sartzeak asko unkitu gaitu. Pertsonaien interpretazio apartak laguntzen duen forma zinematografiko argiari esker. Nire kideekin batera, Tatiana Hueso, Julia Olmo eta nik neuk, unkitu egin gaitu filmak eta unkituta gaude, Horizonte saria, Tengo sueños eléctricos filmarentzat da, Valentina Maurelen filma. Valentina Maurel zuzendariak jasoko du saria. Barkatu. Dios mío, qué intimidante esto. Muchas gracias. Eskerrik asko zinemaldiari gonbidapenagatik eta epaimahaiari ere sari hau emateagatik ez genuen espero, zoragarria da. Eta benetan gainera hain sekzio ikoniko batean Latinoamerikako zinemarentzat eskaini nahi diot filma talde teknikoari, antzezlei, ekozlei, parte hartzaile guztiei asko Kostarrikatik etorri dira eta benetan unkituta nago beraiek hemen egoteaz sari hau zuentza da, esan nahi nuke ez da inorentzat sekretu bat, zerbait ari dela gertatzen Kostarrikan, zinemagile belaunaldi bada, filmak aurkezten ari garenak zinemaldi garrantzitsuetan, duela hainbat urtetatik ona, eta ez gara bapateko belaunaldia baizik eta Kostarrikak babestu egiten duelako kultura, beraz, gonbidatu nahi dut, gogo beroz presidenteari eta asanblada legegileari Kostarrikan kulturako aurrekontua ikaragarri murriztu baitute. Gure zinema arriskuan jartzen dute horrela eta gustatuko litzaidake gainera sari honi esker azkenean zinema lege bat, laguntzen dugun zinema lege bat izaten, ze historikoki gertatzen ari dena Kostarrikan haren mailan egon behar dugu mundua begira dugu eta eskerrik asko. Eta iritsi da Kutxabank
zuzendari berrien saria. Epaimai batek, zinemaldian bere lehen edo bigarren filmarekin parte hartzen duen zuzendariari ematen dio sari hau. Saria emateko gurekin dugu Alina Grigor, epaimaiburua. Hola, San Sebastián. Kaixo Donostia, eskerrik asko guztiagatik. Okay. Ederki. And now some English. Eta orain ingeles pixka bat. The new directors, jury member Ashmita Paola. Zuzendari berrien saria, Josmita Paolarentza da, aipamen berezi bat eman nahi dio. Gaur egungo bizi dugun garaia islatzen duen filmari arriskua handiak hartu baititu, ikuspegi pertsonala du eta aipamen berezia pokartenopart-rentza da, okarrena. Eta orain epaimaiaren izenean, esan nahi dut badagoela film bat benetan asko unkitu gaituena, zintzotasunagatik eta baita ere pertsonaiak sortzeko izan duen moduagatik, bere tonuagatik, bere erritmoagatik, bere humoreagatik ere bai. Eta Kutxabankeko saria da Fifi erentzat, Jen Aslanena eta Paul Sontillon. Buenas tardes. Arratsaldeon. Muchas gracias. Eskerrik asko. On est extrêmement honoré de recevoir ce prix. Ore handia da guretzat sari hau jasotzea. Eskerrik asko beraz epaimaiari eta baita ere zinemaldiari egin diguten gonbidapenagatik besterik gabe sari hau partekatu nahi dugu bi ekoizleekin, Thomas Joguer eta Antoine Delahousse. Ezin izan da etorri, ez dago hemen, baina agur egiten diogu hemendik Isabel Dernier, gure antzezle guztiei, eta baita ere taldeko gainerako kidei ere. Denek, film honetan lan egin duten guztiek eta lagundu diguten guztiek, sari hau merezi dute, ez gaitugu bakarrik saritzen, baizik eta 50 laguni eskerrik asko denoi. Eskerrik asko Donostiari, bere harreragatik, sari hau oso garrantzitsua da. Sari honek saritu egiten du lehen eta bigarren luzemetraia. Hau da gure lehen luzemetraia. Donostiako publikoa gure lehen publikoa izan da, eta oso abegitsua izan da, zoragarria izan da, jendearekin hitz egitea kalean, eta entzutea nola gustatu zaien gure filma, nola unkitu dituen, horregatik egiten dugu zinema. Eta horregatik, sari hau da pastelaren ginda, eskerrik asko. ¿Nos podrías contar en qué has intervenido hasta ahora? Tu primer papel protagonista, ¿no es así? Mi primer papel protagonista. Carrera artística en activo, 4. Tercera película. Pedro, ¿cuánto os ha costado Pepi, Lucy, Bon y otras chicas del montón? Espero que esto sea, no sé, el comienzo de algo.
Bueno, llega el... Beno, une garrantzitsu bat iritsi da. Orain hasiko gara sari La verdad que ofizialekin. es muy difícil contentar a todos. Oso zaila da jende guztia pozik guztia, bakoitzak bere filmik gogokoena du, eta hori izan daiteke bitxia bada ere aldamenean eserita dagoena gehien gorrotatzen duena. Zuri ze gustatu zaizu, zein film gustatu zaizu? Guztiak, Barbara, ez nahastu ni oso ondo egin zen, eta denak ezinezkoa da, dena ondo doa, hau da seme-alaben artean aukeratzea bezala. Ezin da, ez du seme-alabek berdin du nik, bai. Aurten, zortea eta ausardia opa diogu epaimaiari. Tia Lindeburg zuzendari eta idazle Danimarkarra, iazko edizioan zuzendari onenaren zilarrezko maskorra irabazi zuena. Lesototik, Lemohan, Jeremia Mosese, gidoilari eta zuzendaria. Rosa Montero, kazetari eta idazle espainiarra. Islandiatik, Linur Palmason, zuzendari eta idazlea. Etorri zaigu. Antoinette Buda, zuzendari frantsesa. Eta epaimaiko presidente gisa, Matias Mosteirin, produktore argentinarra. Tira dena erabakita dago, dena prest sari ofizialak ezagutzeko. We must remember a jury is like what Winston Churchill said of democracy. It's the worst of system, but nobody find one better. Play up, play down, but you sure better read it Hitz handiak Churchillenak, ez ahaztu hitz hauek ere esan zituela. Ezin du txampaini gabe bizi, garaipenean merezi dut, porrotean behar dut. Apuntatuko dut. Nik bai. Argazki honenaren sariarekin hasiko gara. Hortarako gurekin da, Linur Palmason. Hello again. Kaixo berriro. The jury prize for best cinematography goes to Irabazlea Abramovich da porno melankolia filmagatik. Eta saria jasotzeko gurekin da Manuel Abramovich. Eskerrik asko epaimaiari, zinemaldiari ere bai, eta film hau nirekin batera egin duten pertsona guztiei. Pentsatzen dudanean filma honen irudian eta argazkian pentsatzen dut ikusgaitasun hitzean. Film honek ikusgaitasuna eman nahi diete hainbat gairi. Eta gai horiek niretzat eta talde osoarentzat guztiz premiazkoak eta benetakoak dira. Lan sexuala ikusgai egitea, giba ikustaraztea, disidentzia ikustaraztea, botere egiturak ere biztaratzea zanpatzen gaituztenean, minoriak ikustaraztea, ikustaraztea arauetik kanpo dagoen guztia, ikustaraztea ere almentzeko hainbat modu, eta ikustaraztea baita ere intimitatea, sentimenduak, beldurrak eta bakardadea. Gustatuko litzaidake sari hau eskaintzea arriskuatzen diren arte proiektu guztiei hizkera berriak bilatzen dituztenean, arauetatik kanpo ateratzen direnean eta beste forma posibleak irudikatzen dituztenean. Eskerrik asko.
Eta gidoi honenaren sariarekin jarretuko dugu. Eta zuzenean Wan Chao eta Dong Jun-soirentzat da A Woman filmagatik ezin izan dira etorri, baina esker honeko mezu hau bidali digute. 大家好，非常感谢评委会将这个奖项给予《女人》这部电影。在拍电影之前，我也写小说和诗歌，我也是我之前所有电影作品的编剧。但这次不一样的是，我第一次改编别人的小说，这是根据张秀珍女士的长篇自传体小说改编，也是我和另外一个编剧董云洲女士共同完成。所以在这里，我也代表他们向评委会表示感谢。《女人》这部电影表达了我们对于在困境中不断奋斗、时刻维护自己尊严的女人们的崇高敬意。最后，我再特别感谢霍塞·路易斯主席先生、贝克利斯女士、陈塞利女士、巴克莫勒先生，感谢他们对于《女人》这部电影的热情支持。这次非常遗憾，我和我的团队没有来圣塞巴斯蒂安。但是多年前，我曾经在法国西南部的一个小城遥望过圣塞巴斯蒂安，所以我特别希望今后我能有机会和我的电影同时到达圣塞巴斯蒂安。谢谢大家。Una cantante. When you're there, touch your hair, walk with me. It's gonna take the sergeant far to make me go. Eta orain, errepartoko antzezpen honenaren zilarrazko maskorraren txanda da. Epaimaikide bat da gurekin. Lemohan Jeremiah Mosese. The Silver Shell for the Best Supporting Performance goes to Renata Lerman. Zilarrezko maskorra errepartoko antzezpen honenarentzat, Renata Lermanentzat da. Hola, buenas noches. Quiero agradecer al jurado de San Sebastián por haberme elegido. Eskerrik asko Donostiako zinemaldiari, hautatu ninduelako. No podía ser elegida. Pentsat, uste nuen ez nindutela hautatuko, oso unkituta nago, eskerrak zuzendariari eta talde osoari, beraz eskerrik asko denoi. Eta orain, antzezpen protagonista honenaren zilarrezko maskorraren txanda da. Horretarako gurekin da Antoinette Boulard. Bonsoir. Gabon. For best leading performance goes ex aequo Zilarrezko maskorra, saria exekuo da Karla Kilesentzat La Maternal filmagatik. Eta Paul Kircher Lelizengatik. Eta saria jasotzeko gurekin da Karla Kiles eta Paul Kircher.
Hola, buenas noches. Primero me gustaría... Kaixo, Gabon, gustatuko litzaidake zinemaldiari eskerrak ematea. Hautatu nautelako, sari eman didaitelako, ez nuen inundik inora espero, nire lehen esperientzia da protagonista gisa film batean, eta oso pozik nago hemen nagoelako. Orain gustatuko litzaidake eskerrak eman, baita ere jaso dudan babes guztiagatik, familiari, adiskidei, filmak amei buruz hitz egiten du, eta nire amari eskertu nahi diot nigatik egiten duen guztia. Ez dago denborarik eta astirik nik handik egin duen guztia eskertzeko, eta baita ere koizlei, nirekin egon didalako proiektu osoan, eta Pilar Palomerori ere nire laguntzailea izan delako, lagundu didalako, casting zuzendariari ere, beraiek gabe hau etzen posible izango. Beraz, asko miresten ditut, eta batez ere nirekin filma egin zuten eskei ere eskerrik asko nire lagunik onenak baitira, eta eskertzen dietena beraien, nirekin batera egon direlako. Eta baita ere bereziki zuzenean emakume borrokalari hutsa direlako, dena ematen dutelako beren bizitzagatik. Eta benetan film hau, espero dut zabalduko dela mundu osoan, ze merezi du zabaltzea, jende askok ez ditu gai hauek aipatzen, baina nik ahalik eta hobekin eman dut nire 14 urtekin, eta gainera eskerrik asko filmeko kide guztiai, beste antzezle batzuei ere bai, Olga Hueso besteak beste, Gala ere bai, Karol, eta esan dudan bezala neska guztiei eskerrik asko, eta orain Poli emango diot hitza, berak ere eskerrak eman dezan, berak ere merezi du eta. Eskerrik asko sari honengatik. Antzezpen sarien batengatik, Christophe Honoreren film honetan zoragarria da zinemaldi batera etortzea lehen aldia da, nire kasuan zinemaldi batera etortzen naizen lehen aldia da, eta publikoa ikustea, publiko zoragarria baita, hainbeste parte hartzen duena, eskerrik asko baita ere antolatzailei, pentsatzen ari nahi zuain Christophe Honoren zuzendarian, eta eskerrak eman nahi dizkio zuzendariari, gonbidatu nahuelako filma honetan parte hartzen, benetan ederra izan da. Filmak eta bitartean nik etengabe begiratzen nion Christophe, eta askotan barreara egiten zidan, ze berari ere antzezteak gustatzen zaio, eta jolastea ere bai. Eta goratzen naiz askotan, karikaturak ere egiten zituela, bai, karikaturak egiten zituen ni gazte bat banintz bezala probintzietako herri batera etorretako gazte bat asko inspiratu nintzen, Christophe begiratuz. Baita ere eskerrik asko Darzon Lacosteri, Juliette Binoche ere bai, gainerako antzezlei ere bai eskerrik asko, eta taldeko kide guztiei. Eskerrik asko, zerbait oso sendoa sortu zuten filman, atsegin handia izan zen niretzat, filman nabigatzea eta beraiekin batera lan egitea. Eta lagundu zidaten gainera pertsonaia sortzen, Lucaren pertsonaia sortzen filmak eta bitartean. Eta gainera eman zidaten guztiaz elikatu egin nintzen, beraz eskerrik asko denoen Philippe Martani ere bai, koizleari eskerrak. Eta inspirazioa betetzen didan pertsonari. Filma egitean, zuk filmat egiten duzunean, inspiratu egiten zara inguruan duzun guztiaz, beraz eskerrik asko, inguruan egon ziren guztioi, filmak eta bitartean, hori da guztia, eskerrik asko. No quiero llorar. Eta zuzendari onenaren zilarrezko maskorra entregatzeko gurekin da
Ia Lindeborg. Gamo Donostia. Hola. It is my great pleasure to give the Atsegin award handia da niretzat, for the Silver Shell sari hau Concha de ematea, Plata for Best Director zilarrezko maskorra. to Genki Kawamura. Zuzendaritza honenarentzat Yaka, 100 Genki flowers. Kawamurarentzat da. 100 Flowers sariagatik. Eskerrik asko. Muchas gracias. Eskerrik asko. そうですね。まずは初めての監督作品に賞を与えてくださったサンセバスチャン映画祭、そして審査員の方々に感謝したいと思います。En primer lugar, me gustaría dar las gracias al Festival de San Sebastián y a todo el equipo del jurado, ya que es mi primera película. デビュー作なんで、いいニュースもないだろうと思い込んで、実はビルバオに移動してグッケンハイム美術館を観光してバルに入ってチャコリを飲みながらハムを食べてたところ電話がかかってきてチャコリを吹き出しそうになりました。Nire lehen filma da, beraz pentsat, uste nuen ez ziatela saririk emango. Beraz Bilbon ari nintzen turismoa egiten, Guggenheim bisitatzen, eta txakolina eta horrei azpigu hartzen taberna batean, eta deitu zidaten bapatean. Eta, txakolina ateratzen zait barru-barrutik. あとはですね、主演の2人、須田将暉と、黒澤明のミューズである、原田美恵子、この2人の主演に本当心から感謝したいと思います。あと素晴らしいスタッフ、キャスト全員に感謝したいと思います。Gustatuko litzaidak eskerrak ematea proiektu honetan parte hartu duten guztiei, bereziki antzezleei, eta bai, Kira Kurosawari ere bai, eta filman parte hartu duen staff guztiari. この物語は僕のおばあちゃんの物語でもあります。この喜びをおばあちゃんに報告したいんですけれども、おばあちゃんはもうこの世界にはいません。この場を借りて天国のおばあちゃんに報告させていただければと思います。 Historio hau nire amonaren historioa da, eta gustatuko litzaidake nire amonari eskerrak ematea, baina jadanik ez dago gure artean. Eta beraz gustatuko litzaidake ere sari hau amonari eskaintzea. Eskerrik asko, Amona. Eskerrik asko, Donostia. Epaimaiaren sari bereziaren txanda dugu orain. Horretarako gurekin da Rosa Montero. Gabon, amigos, qué maravilla. Gabon adiskideak zoragarri hemen egotea gauzoragarri honetan. Aurten epaimaiak sari berezia eman du, badakizu eman diteke edo ez aurten eman egin dugu. Eta balio hauengatik, bere konpromiso narratiboagatik, baita ere originaltasunagatik, eta guk intuitu dugun indarragatik bere lehen lan honetan, ze lehen filma da. Eta sari berezia eman diogu Runner, Marian Maciasena, estatu batuetakoa. Saria jasuko du zuzendariak Marian Maciasek eta ekoizleak Joy Jorgensenek. Eskerrik asko. Benetan, harrigarria da, eta askotan ere unkitu egiten zara zinemaren munduan sartzen zarenean, eskerrak eman nahi dizkiot Donostiari film honi lekua egin diolako.
Eta horrek esaten digu, honek esaten digu aurrera jarraitzeko, eta gure talde osoari esaten dio aurrera jarraitzeko gure lanarekin, eta baita ere zinematografoei aurrera jarrai dezaten, badago lekua zuontzat guztiontzat hemen, eskerrik asko, benetako ohorea da. Está comenzando a ponerse en pie, tributando este homenaje quizás al más grande de los realizadores cinematográficos españoles de la historia. Eta azkeneik film honenarentzako urrezko maskorra emango dugu. Baina hori jakingo dugu publizitatearen ondoren. Ez txantxetan ari naiz, ez dago publizitaterik, ladosen. Saria emateko epaimaiaren presidentea dugu gurekin, Matias Mosteirin. Gabon denoi. 70. edizio honetan, zinemaldi zoragarri honetan Donostian, epaimaiak erabaki du urrezko maskorra ematea film honenarentzat, Los Reyes del Mundo filmarentzat, Laura Morarena. Mila esker. Lehenik eta behin, begibistakoena, eskerrak eman bihotz-bihotzez Donostia zinemaldiari, Jose Luisi eta bere talde osoari. Hau nire etxea izan da, eta izugarri gustatu zait berriro bueltatzea, mila esker berriro guartzeagatik eta film honekin elkarrizketa bat sortzeagatik. Ahalegin ikaragarria izan da, film oso zaila izan da. Eta urtebete daramagu burrukan, casting zoragarri honekin lanean dena erakutsi digute, bizitzaz, zailtasunez, edertasunaz. Eta azken 4 hilabeteak nire bizitzan benetan oso zailak izan dira, oso zailak. Eta ez dakizu ez zer esan nahi duen sari honek, nola bultzada handia da, uko egitearen aurrean esatea, ez, hemen gelituko gara. Eta hori izan da talde zoragarri bati esker. Eta Mirandari eskerrik asko, Daniela Bat, Cristina Gallego, nire talde zoragarriari, hemen dagoena nirekin posible egin baitu film hau egitea. Eta baita ere adiskide guztiei, Anaiari, berari esker ere ikasi dut mundua begiratzen, nire aitari indarkeriak kendu zidan orain dela 20 urte. Eta bera gabe daramat bizitza erdia gogoeta egiten, eta gogoeta egiten ere nazio gisa sufritu dugun guztia. Espero dut film hau balioko duela elkarrizketa bat sortzeko, eta ea aukera dugun mundu justuago bat sortzeko denon artean. Eta edertasunak gainditzeko lan egingo dugu. Neska mutil hauek erakutsi date desobedientzia beharrezkoa dela hain mundu zailean. Eta beti bizitza ospatu behar dela gauza guztien gainetik. Eskerrik asko nire adiskidei, nire lagunen, nire familiari, nire laguntza handiena izan baita azken hilabete hauetan, mila esker.
Bueno, para mí San Sebastián Niretzat Donostia zinemaldia oso zinemaldi garrantzitsua da. Funtsezkoa da nire karreran, nire ibilbidean, nire lehen filmarekin etorri nintzen, duela 20 urte, eta sari bat irabazi nuen. premio que se llamaba Cine en Construcción. Yo tenía 24 años. Cine en Construcción izena zuen, Tomen adina nuen orduan, eta sari horri esker karrera bat egin ahal izan dut. Utzi zidan pentsatzen zinema posible dela, zinema egiteko estimulurik ez duen herrialde batean nahi nuke, sari hau pizgarri bat izan dadila munduko erregin hauen bizitza aldatzeko, ikusgai bihurtzeko, eta munduan fenomeno horrek denok zeharkatzen gaitu. Fenomeno hau eta zailtasun hauek, neska-mutila hauek bizi dituzten zailtasun hauek pantalla aurrean, eta bere bizitzan sufritu duten guztia saritzeko nahiko nuke sari hau historia hauek, lagundu dezatela historia hauek ikusgai egiten, eta etorkizun bat egon daitezen beraientzat guretzat egon den bezala. Eskerrak eman nahi dizkiot, mila esker gure ekoizle taldeari, gure laguntzailerik gainak izan dira. Eskerrik asko Exaeli, Irisi ere bai, Luxemburgo, baita ere Taliporti, baita ere Eskerrak Karakol eta Horreziari, baita ere talde osoari. Harrera egin zigutelako, babestu gintuen, hainbat herrialdetan gainera. Eskerrak, jende askori, eskerrik asko. Bereziki, nire ekoizleari bide lagun zoragarria izan baita, eta lagundu dit desira epiko hori ere bultzatzen. Eskerrik asko, Sara Torres. Eta eskerrik asko bihotzez, eskerrak asko daude mendikan. Neska mutila hauen amei bakarrik hasi bait dituzte, gehienak. Eta gugan konfiantza osoa izan dutelako, haiek idatzeko, haiek gurekin egoteko, ona ekartzeko. Eskerrak eman ere zuei gugan konfiantza osoa izan duzuelako. Badakit bizitza gogorra izan dela eta badakit gogorra dela konfiantza izatea, eta mil esker gugan jarri duzuen konfiantzagatik. Eta eskerrak ere Laurari buru gogorra izan delako, insistitu egin duelako, eta erakutsi digulako, munduari erakutsi diolako istorio hau. Neska mutilen istorio hau eta bihotza ireki digulako istorio honetara. Eskerrik asko. Kaixo, eskerrik asko denoi Donostian, hau guretzat aukera paregabea da. Bai, niretzat eta Neska mutilentzat, lehen aldia da Donostian gaudela, eta ore handia da hemen egotea. Gaur, aipatu dugu ze garrantzitsua den sinestea merezimendua. Mil esker taldeari, taldeko kide guztiei, jantziak egin ditu nahi, baita ere kasten zuzendariari, mikrofonistari. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko kru osoari, talde osoari, badakit ikusten ari direla, ekitaldi hau, eta bestela etzen posible izango film hau egitea. Gure familia bihurtu dira bidean, eta lortu dute familia berri bat osatzea. Mila esker nire alabari, lehenik eta behin bakarrik gelditu dena etxean, ni bidaia honetan etorri naizen bitartean. Bero da nire bizitzaren akulua, motorra, eskerrik asko familiari, adiskidei Laurari, bihotzeko adiskideari, eta eskerrik asko beraz denok merezi baitugu saria. C'est joli. Muchas gracias, queridos amigos.
Con todos ustedes, Bono. Y la fiesta del cine es... Zinemaren festa, zinema gehiagorekin bakarreka maizitekeen. Neil Jordan Irlandarraren egile zinema europarraren klasiko baten film berriarekin alegia. Haren sinadura Mona Lisa edo Malkoen jolasa bezalako titulu handien atzean dago. Marlowe pelikulak Raymond Chandlerrek sortutako detektibe mitikoa berreskuratu du. John Van Bill idazlearen konplizitatearekin. Marlowe filmaren mundu estreinaldia aurkezteko, Jordan, Van Bill eta filmaren lentaldeko zenbait kide ditugu gurekin. Har ditzagun txalo zaparrada batekin. Hi everybody. Kaixo denoi. These are my producers. Too numerous Hauek to dira mention. nire ekoizleak, gehiagioi aipatzen hasteko, Levinson besteak beste. Eta hau da John Van Bill, berak idatzi zuen liburua. Film hau liburu horretan oinarritzen da Bartzelonan filmatu genuen. Eta ondo ulertzen aldi da zuen, bai. Zuek bakarrik noski, ederki. Hemen baditugu taldeko kideak, Espainiakoak, Xabi uste dut hortik dabilela, Daniela, baita ere, txalo bat film honetan lan duten guztientzat, eskerrik asko, ez dut hau gehiago atzeratuko, Liam Neeson aurkeztuko dut orain. Hemen txe dauden. Zabaian, Kruger. Gabon, hau benetan zoragarria da, onkigarria da, emozionatuta nago. Mil esker gu gonbidatzeagatik, zoragarria da, bai, ohore handia da hemen egotea. Goza dezazuela filmaz, eskerrik asko. So, tell me about you, Mr. Peters, with no embellishments, please. I met him at the Kobara Club for the first time. Thought he was handsome. We made love, and then I saw him again a few weeks later. Not an assignation, an accident. In Tijuana, at my favorite bar, La Quinteria. I was there with my husband. We were watching the procession, Dia de los Muertos. What was he hustling in Mexico? I don't know. Nico has many schemes. Eta esker honen ordua da. Aurtengo edizioa ezinezkoa litzateke, Donostiako udalaren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Kultura Ministerioaren partaidetzarik gabe. Ahaztu gabe gure babesle ofiziala, Radio Televisión Española eta gure media partner Movistar Plus, baita laguntzaile ofizialak ere. Audi eta Kutxabank. Txalo bat beraientzat, mesedez. Están con nosotros Carrie Fisher, Harrison Ford. Este es el que a partir de ahora será conocido en España como Arturitos. Con la película se pasan 2 horas muy divertidas. Cada tonto este George Lucas. Eta amairako galetako beste klasiko batekin agurtuko dugu aurtengo zinemaldia, saridunen eta epaimaikideen familiako argazkiarekin. Así que, por favor, que vengan... Beraz, mesedez, etor daitezela saridun guztiak aurrera talde argazkia. Txalo zaparrada bat. Eta atal guztietako saridunak ere bai, etor daitezela aurrera denak.
Eta mesedez ikusi film saridun guztiak zuen hirietara iristen direnean eta zinemaldiaren 70. edizioan parte hartu duten gainerako filmak ere. Elkar ikusiko dugu zinemaretoetan. Gabon denoi!